Osondo, ziko harri egin dio. Euskaldeko zerrak igarziz daude, 100 kiloko zilindro zarra. 100 kilo, handi pisuena. Zuzuen gare batean, horrexen kabilekin bintzen zen harria. Gasteizko eskolatik Abaide laguntzen Gorka eta Pito dauzka Arabakoak Odore errentakular zarra Azizoa, 96 zentimetro altuena, guztuz bezala, edunleku, bakarrarekin no, zeiz batean besteago du, eta berban, nola eta bai! Dueto egin gabe eta golfak
Hoxe da. Venga. Sartu eskoa bera. Oli. Ikuaren aurkia egin du. Noren batarra, Adunako basonikan ekarri duten arribaldar bat, 67 kilo pisatzen ditu, eta hemen herriko gazteak bilatutako harria. Eta bai, alta! Eta biziako txapelketa denez, etxea referentzi, geratuko dira. Ondorengoako Aduna, segitzen badi bentsat, automatzen, honako herriak. Venga, Iarre. Eta bai, hori. Eta azken harrien geratzen zaio. Azken harrien geratzen zaio. 75 kiloko kubikoa. 6 arroa. Oso ondo. Eta azken azaldia. Hau behar! Hortxe da! Eta bai! Eta hortxe da, Estefi Lanik. Hortxe da, Euroko bolari. Hortxe da. Kiloko zileko zarra. Zondo. Ahí está. Ahora está Eta bai, hortxe, golpe ditu gabe. Hori, oso ondo. Hirugarren bai. Oso ondo. Abajo bien, ánimo. Baita. Azken harria geratzen zaio. Azken harria. Haze denbora egin behar duena. Baita. Eta bai.
Lehenbizikoa. Oso bai. Venga. Nhau lại vậy. Venga. Venga, ahora ya. Venga, venga. Vale. Zidan asko horren dela gutxi kiloko jasotzen zuen. Venga, Neskak eta beira. Oida. Dios. Aita, oida. Venga, Oida. Sondo. Sartu. Eta bai. Hirugarren harriko lanak egin ditu. Lore, hortxe da, kubiko. 75 kilo, ez duen kubikoa. Berak, arrozetan 8 kilo. Gaur eman duen fisua. Ema. Aita.
Ello. Vado Berlino. Venga, Excelente Aguirre. Correr. Barrarí. Eta bado. Baldarra benetan, salva. venga. Oso ondo. Venga, Jon, hori egita. Venga. Sí. Venga. Oye, Emma. Suan. Segundo cambio. Echando de campo a Atera de Vela. Venga. Venga, Jon, ánimo, ánimo. Venga, hori egita. Venga, John, seguí. Dale. Oye. Eta bai, hori egita. Venga. Horrekin orain, azkeneko harria du. Eta bai, hori ere, azken azaldia bihurtzen da. Azkeneko. Leonardo Duelatxo. Venga, azkena egita. Venga, John. Venga. Veámote. Aupa. Venga, y gana. Venga. Leo. Eta bai, Leonardo Duelatxo. Eta hortxe. Venga, Bai, oso konbentzio. Bado, bigarren harria. Venga, León.
tú. Muy bien. Más. Eta bai. Azkena geratzen zaio. Azkena Behari, Venga, León, venga. Ahí está, campeón. Es, bai. Ez dut zela hori, zeke bale. Azkenekoa bai. Azkenekoa bai. Eta bai. 2 minutu. Berrogeita hemezortzi, bai jauna. 2 minutu berrogeita hemezortzi. Eta hortxe, betete hasiera. Hortxe, mundu bat. Eta pita, hortxe, mundu lehen handiari. Hortxe. Bien, venga. Alzerofilia munduan bilitako gizona. Etxe duzue, harriarekin Euskal Herri retorika. Venga. Etxe mundio bai. Vado, venga, Sergio, Eta bai, hortxe egurudeko zubino zarra ere bai. Bado, hirugarren, argi baltarrari egingo dio. Sondo. Venga, Eta bai, hori da hori. Zerri hartu behar. 10 minutu daukatela denborarik gehiena. Horretu oso godoa. Sergio Miguel. venga, Sergio. Bado berriro. Sondo. Bai, bai. Ikarrenari egin dituguna. Zantar da, motza direla olako areuzaile batentzako. 2 metro neurtzen du. Joan, arretan ez sortzi, kantzona. Publikoa. Oso ondo. Bien, Sergio, bien. Alto arriba. Venga.
Tranquilo, luego seguimos. Venga. Golpe. Venga. Bien. Venga, Sergio. Venga, Sergio. Venga, venga. Tranquilo, Sergio. Soy Lucio. La tontería está aquí. También que está haciendo. Sottotutto seguido del lado. Sergio, venga. Venga, sigue, sigue. Venga, venga. Dale. Chiquita della non è nada all'inizio puoi vedere lei ha dei di venga, Miguel, venga. Vamos, Sandor.
Venga, Nico, venga, venga. Venga. Venga, mira. Ya es. Vamos a pasar. Bueno, verá usted un segundo de rigor. Ahí. Chano arriba. Adelante.
jasota dago, argitan jasota dago, baina gaur plazan ez du lortzerik izan. Eta hortze duzu, Apa esan dira? Bueno, txalo bat emango dugu. Hartu Lasai. Ezinik ez da handikoa. Eta bat bintzat hau zen. Azkeneko geratzen da. Hartu Lasai. Hartu Lasai botei. Vamos.
Sansoi betean Zarauztarra. Eta lenta bizikoa bera izango da historian hemen. Hortxe da Zabala sagardotegia. Eta herriko alkateak. Hortxe Sanitxoa. Eta txapela nola ez. Eta dama txapelua. Hortxe da Gurtzale bai. Hortxe. Emango begutziak. Normal zuen horiena zerrekinizta. Entzuldu ez, arrutu da, benetik anongo. Hortxe, Lama, Real, Mendinak, hortxe, Zabala, Aburuzak ebai, eta zinegotziak, Xabier Tejeria,